86. pasartea. Zebilela honela posez zoraturik, doaz ehiztariak zuarmak harturik, laguntzak dituztela ehiza zaunkariak bilatu eta hiltzeko eper eta erbiak. Usainka usnaka zebilela, txakur bat lurrean behingoan gelditu zen. Sasitza aurrean zegoen han padarra ezil eta gorderik. Txakurrak nahi ez zuen aldatu tokirik. Ehiztariak dira, ingurura biltzen, oilagor, epel, edo erbiak irteten, ote zuen sasitik, zua egiteko, hilik eskuz hartuta, brujoak aratzeko. Ustegabean dakusatek katua, sasipe, sakonduan guztiak sartua. Zeuskala aldamenean, ezurrak ugari, zela kaltegangilea zioten igarri. Amurruz eta energuz dute harrapatzen, lokarri sendoarekin gero katigatzen. Esaten diotela, ehiza galtzailea, hemen galdu behar dut ire bizitzea. Gizonat zer egiten dut, diotxe katuak, ager zakizkidazu nire bekatuak. Baldin zuen laguna banaiz ni honetan, zertako ipintzea gaur ni kateetan. Agintaria handia kaltegi handian, nola zigorperatu lapurtxo txikia. Lapur hartzaileak, badira lapurrak irentziko dituzte, mami eta ezurrak.